Gaur nirekin kozinatzera Ainhoa etorriko da. Edo agian Pantxika. Ez dakit, Ainhoa Pantxika da. Eta Pantxika Ainhoa izaten da. Ai ama, ez dakizien etorriko den, baina badakit Ainhoa edo Pantxika, edo Ainhoa eta Pantxika etorriko dira nirekin kozinatzera. Bueno, lagunak, argituta, nerekin kozinatzea Sirika zirkuko Pantxika etorri zaigu, ezta? Baina sukaldatzera ez, mitxiko. A ber, ilusioa egiten dit zurekin sukaldatzea, baina nire azkat nire gauzak. Nire daukat orain pilates. Bakizu, bai, zaintzak erdigunean, pilates. Baina hau da sukalderrian. Ja, baina horrezegati. Eski portaz bat zaizu, etorriko zaizu, Ainhoa Joaniz Espeleta, ez da ni bezein jatorra, ez da ni bezein divertigarria, baina sukaldatzen du asko zobe. Me katxez da, benetan. A ber, pena maten dit, porque, a ber, hau da... Guri sukaldatzea itzaki bada, guri gustatzen ondo pasatzea. Ja, hori zera, bueno, a ber, ez da, bera jatorra da, Vale. Baina importaz bat zaizu, ni joan baru nire gauzetara, eta bera etorriko da. Ni moldatuko naiz, bakarrekin bierbet, baina beti gustatzen gure osagai garrantzitsuna gonbidatua da. Esan Ainhoa etortzeko behintzat. Etorriko da bereada. Bai, bai. Musu pare bat. Vale, musu bat, agur, A ber, ez du, baina zuk nahi baduzu, Ni noski nahi detela. Ez da ez, Bai nahet. Venga, pues. Mua, gero arte. Aio, pelaio. Baina gauza bat. Esan. Taper bat pasako didazu gero, ez? Ainhoa galdetuko jau. Ni sukaldatzea ez, baina jatea... Ba, saio honinea torri zea hortako. Aio. Bakarrikin berret, bakarrikin goet. Aberra Ainhoa etortze zaigu. Hemen txenabil, osagaia botatzeko prest, eta nola ez, Ainhoan zai. Baina... Hemenago! Ongi etorri, Ainhoa, zer modu? Oso ongi. Dena ondo? Sukaldatzeko prest? Bai. Habilidadia baldakazu sukaldatzeko? Asko gustatzen zin sukaldatzea. Bordu, seguru, fina zehala, seguru, ez da kaldu deikan. Bueno, justu osagaiak esatean ni joan, lehenakin ja bakarrik otorriko zinan, baina bueno, hasiko gea. Ingo deuna da, babarrun krematxo bat, gero, zerba batzuk salteatuta, kurruskari batzuk, eta baitare txipiroiak eta irugilarra ingo deu salteatu elkarrekin. Ikusiko zuen. Hemen ingo deuna da, babarrunak egosita daude, eta hemen humus bat ingo deu, baino normalean txitxiriona izatea, tipikoena, baina gaur babarrunak ingo deu. Tajina botako jo, baratzuria gordinikan, limoia, gatza, olilua, eta birrindu ingo deu. Eta horrek ukiko deu ja, krematxua prest. Hoi izango agolko plateran, oinarria. Eta lagungarri esan duen bezala, 3 gauza ingoitugu. Bat, zerba edazkau hemen, eta beti zerbetatikan, ohituta gaude, penka erabiltzia, gaur bueltan mango jo. Penka gordeko ditugu, geho, penka kiteko nahi duen bezala, ingo deuna da, ostoke abili. Ostuak ingoitugu, baratzuri ale batekin salteatu, geho, tapatxua jarriko jo, salteatzen dianian pixka dobeto gozteko, eta ateako ditugu, eta botako jo piperrautza. Piperrautza pixka bota, gatza, eta puntuan eukiko ditugu, geho, babarrun kremai lagungarri jartzeko. Lagungarri beste bat ingo deu, txibilak eta irugilarra salteatuta aldi berian. Ingo duna da, txibila garbitu, beti bezala, erruak atea, barruko kotxatea, dena txukun, eta ingo duna da tiretan, tira finetan, eta irugilarra ebai. Eta gero ingo deu, txibilak eta irugilarra elkarrekin salteatu. Elkarrekin salteatuko ditugu, eta beste alde batetik ebai ingo dituguna da, kurruskari batzuk ogilakin. Ogilakin laukitxo batzuk ingo ditugu, salteatuko ditugu, baratzuri lehorra pixka botako jau, piperrautzare bai, eta ingo deuna da. Krematxua jarri, erdin kurruskarik, alde baten zerbak, eta bestiak txibilan irugilarrakin. Maravilla. Maravilla. Super. Ekin ningo dio, ba. Bueno, iteko, behitu. Nik nahi txibilak, hemen dakaten ez errazka, txibilak garbitzen jugo naiz, eta zuk lagunduko jasuna da, zer bauei berdiak entzen, bale? Berdi ateako jau, eta behin ateatzen dionean, geho jungo geha batzu itxukuntzen da dana, bale? Bale. Bueno, kontatu, Sirika zirkua. Bai. Noiztikan zaudete historia honekin bueltaka?
22 urte. 22 urte. Abenduan 23. Ai, ama. Eta 23. urte hurren atortzeala, zoze berezi antolatuko zuen, abenduako? Bakizu zer gertatzen zaigun beti? 20 urterekin egin behar genuen, ez? Eta pandemia garrapatuko zuen. Ez, gertatzen zaiguna da, lanean gaudela beti lan berriak sortzen eta azten zaigu ospakizunak prestatzea. Eta egia da, 25erako behar dugula zerbait. Ze beti esaten dugu, 20an ez genuen egin dezagun 21. Azkenean, beti ez, lanak, bakizu, autonomoen gaixotasun hori. Ala izatea. Eta orduan ez dugu ez ospatu, baina, bueno, zerbait egingo du. Bueno, ospatzen dugu, lana egiten dugu. 25ako hasi antolatzen, ez utzi txintxilika, Horixe da. 24an hasi. Zerbait egin beharko genuke, bai. Ados. Bueno, eta hainbeste urtian bueltaka zoaztela, zirkuan. Nolako zirkuak iteitu zuen, nondik noa ibiltzezate, kontatu pixkat? Guk egiten dugu lan, zorionez Euskal Herrian, asko gustatzen zaigu etxean lo egitea, eta ez dugu, ez da publizitaterik bidaltzen, kanpora joan izan gara Madridera, eta bultatu gara egunean, oizaldeko iruretan, baina etxean lotara. Baina, bueno, egiten ditugun gauzak, dira, zirko, ezakitez hori galdetu didazun, teknikak, erabiltzen ditugun teknikak dira, klauna, bailazoen antzerki teknika, gero egite ditugu akrobaziak, akroporteak dira, binaka, irunakako oreka hoiek egiten direna, bakizu, jendea jaso eta bota, edo ez nik ez ditut botatzen, iniz konpainiako portora eta ez ditut inola botatzen, baina bai, hori da, gero dakagu, ere, mastila azken urtetan, mastila erabiltzen ari gara, mastil da poldantzaren antzekoa. Mastil bat nik esaten dez, beleruak erdinan dakana, mastila. Adibidez, gure piraten ikuskizunean, mastila da, zirko egiteko zerbait, eta da, poldantzaren antzekoa, baina, Euskal Herrian, poldantza egiteko, ez dakitakizuen, pertsona horiek ez doaz bikinian joan nahi dutelako, poldantza egin behar da bikinian, bestele gristatzen zara eta erortzen zara, orduan gurea da mastila, eta heltzen da arropari. Eta orduan guk egiten dugu mastila, neguan antzokia egiten ditugu, baina udan kalera joan behar dugu, eta jantzi, hori bai, hotza dago, eta moldatu behar zate horrela. Hori zera. Eta gero, malabareak, noski, Ondo, eta pantxika, justu badakit pailazoa dala bertan, ez da? Pantxika da... Zein da pantxika zehazki? Esaten den bezala txika para todo. Pantxikak egiten du, batez ere egiten du improvisatu berak dazka bere ikuskizunak. Baina egiten du batez ere improvisatu, ez? Beti material baten gainean improvisatu, ez da bazoa zela ezer gabe, baina bai... Eta orduan, egite ditu, sari aurkezpenak, ikuskizunak, helduentzako batez ere egiten du lan, eta, Eta zelakoa da pantxika, nolakoa da? Pantxika da, neskazarra, berak esaten du bezala, neskazarra eta oso harro horretaz, ez, pixka bat desmitifikatzeko neskazarraren zera hori, ez, konotazio hori, oso librea da, oso askea, oso jatorra, ni naiz, baina bera beti irabazten dit gauza guztietan. Ni oso feminista naiz, bera gehiago. Ni oso, esan nahi dut, oso personaje, nik asko maite dut, badara maturte pila bat egiten, eta Adibidez, azkenengo 23 urtetan, bere papela zugindezu beti? Beti zabiltza? Beti. A ber, pantxika, badira besti ikuskizun batzutan ordezkatuan naute. Pantxikan ez, porque pantxikan ni naiz. Bera da nire alteregoa. Baina Ainoa da pantxika, o pantxika da Ainoa, o zein da pantxika eta zein da Ainoa? Askotan esaten didate, batzutan ez dela osongi ezberdintzen, baina ni bakit ezberdina garela, Ainoa ez da usartzen, hanbeste gauza esatera, edo alako gauza gordinak esatera, eta pantxikak botatzen du. Jende aurrean ez, baina igual bestela bai. Bai, agian bai. Ez, baina pantxikak ez du filtrorik, eta nik uste dut hori dela ez berdintasuna, ez? Ona. Eta adibidez, hainbeste urtian, pantxikan papelain eta gero, evoluzio bate onda pantxika aldatzen dijoa. Izugarria. Nirekin bezala aldatzen da. Orain Ainoa dago premenopausika, eta pantxika ere bai. Ez? Esan nahi dut,
Pantxikak hitz egiten du asko bere gorputzaren evoluzioaren inguruan, eta esaten du hau dala jakinduria, konozimentoa, ez? Burua bete zitzaiola, eta orduan hortik aurrera hemen gordetzen duela, eta orduan, orain Pantxikak esaten du aktualizazio bat dagoela, hau dala jakinduria, baina badala ere premenopausia pixka bat. Guzti hori jartzen zaigun tripika hori, eta arro sentitu bar dugu tripa horretaz. Noski baiet. Zebakizu zer gertatzen den, tripa hori baldin badugu, bizirik gaude. Bai, bizirik eta ondo gainea, ez da? Ondo elikatuta, ez da? Nahi duzu hau txikitzen? Bai, hortako jarritzut. Guen inbiarezuna da, pare bat baratzuri zuritu, ingo deuna da, bat utzi, tajinakin birrintzeko, bai, krema egiteko bagarrunena, eta bi ingo dituzu xerretan, zerbak salteatzeko, bale? Xerretan? Xerretan, bai. Bi xerretan da bat osoikan utzi. Bai. Hemen ingoitu ni tiratxoak esan dugun bezala, gero irugilarakin salteatzeko. Dena tiretan diten jungo naiz. Bueno, eta Pantxika ez dago bakarrikan zirkoan, esan dezun bezala. Daude akrobatak, daude danetik handao, ez da? Zenbat kide zaudete bertan? A ber, gu gara bi sozio-sozia, eta gero ikuskizunaren arabera, adibidez orain piraten ikuskizun bat daukagu, familia guztiarentzat. Ez, ikuskizuna daka perspektiba feministarekin egina dago, gure ikuskizun guztiak dira feministak, denok feminista garelako, baina kasu honetan bereziki eta horra adibidez 3 pertsona gaude, baina badaukagu beste ikuskizun bat, ala hemendik eta hortan 4 gara. Irudikatze ditugu toki ezberdinetako pertsonak, eta bueno, pizka bat. Guk azkenean beti egiten dugu zerbaitez, soziala, gure ikuskizun guztietan, edo aldarrikatzailea, kasu honetan, hemendikararen kasuan, bai, lantzen dugula, pertsona, baino horrez dela ilegala, eta denok daukagula tokia, izan beharko genukela, barkatu daukagu, ez, daukagu, baina izan beharko genukela. Dudi gabe. Eta hortan gaude gara lau, gero, baukagu beste bat berrera bizi dala ondakinen inguruan, eta hori den atortan gara 3, ikuskizunaren arabera, orain sortu du. 20 urte hauetan, zenbat ikuskizun indituzu desberdinak? Urtero ateatzen dezu bat baino gehiago berria? Bat baino gehiago ez. Bat bai gutxinez. Ja, hiltzen gara. Baina bat urtean bai, behintzat bat urtean bai. Baina ez ditugu kentzen gainontzekuak, mantendu iten dira. Mantentzen ditugu batzuk, eta, noski, ez ditugu oraindik kartelan sortu ditugun guztia, gero, jende aldatzen da ere, batzuk, beraien gauzetara joaten dira, gu gaude azken bolan, egon gara lanean, gure zirko 2 ikasleekin, hasi ziren gurekin 4 urterekin, zirko ikasten, eta gero egon dira gurekin lanean, orain arte, bat joan zen Madridera zirkoa ikastera, eta bestea orain aurten joan da Bartzelonara pedagogia master bat egitera, eta zirkoa emateu, gero hemen emateu, gure zirkoa, zueke bai zaudete, indarra pixkat hartzen nahi da, ematezun leheno ekialdetik etorri bertzuela zirko egitea, baina guken hemen badazkau gure trekin bainak, ez da? Kompainia pila dago, oso jende ona dago Euskal Herrian zirkoa egiten, eta oso giro polita dago zirkolarien artean, eta hori nire ustez da, kasi politena, ez? Azkenean, gure artean kriston harreman polita dugula, gure artean ezin badute egin pasatzen diot beste bati, eta barkatu, laminas? Bai, xerretanin, oso ondo. Ingo deuna da gainea, ziazer baiagia martxan jarriko ditugu, txirrek itxarrak aiten juteko, eta bitartean jungo gara erreportai bat ikustea. Ondo iruditzen zaizu? Vale. Claro, laminaz egiten ari naiz horrela, eta zune dituzu. Oso ondo, hola ere balio dute. Bai, bestela ingo du bestela. Bakizu baietz. Ingo deuna da, baitu. Lapikun jarri, lehen da bizi. Ni naparra izan da, ni baki nola mozten diren piperretarako, jo, Bai, ez da, baina ondo daude horrela, ezin hobe. Bietara. Bueno, ingo deuna da, lehen da bizi, Mari Carmenen jungo geha erreportaia ikustea, eta goetan hasiko geha hau egorritzen, da martxan jarri. Maravilla. Guazen Mari Carmenena. Venga, Mari Carmen. Kaixo, Joseba. Mari Carmen Iradi naiz. 3
jauregi berri baserrian bizi naiz. Lehengo batian bildu ginen babarrunak eta gaur sukaldatu ingotu. Ea zemozko kateratzei dan. Babarrunak onak ateratzeko aurrena ondo preparatu bitu zoruak eta han ondo kasoin behar dugu. Eta gero giro onakin bildu. Eta begiran, nola ateratzen, ze kolori ateratzen zaion, bez-beltza, liso-lisua, produktu ona behar da aurrena, babarrunak ondo aterako baldin maira. Hau da, aintzinen ibiltze zana, lurrezko heltzea, eta honek ematen jo, aparteko grazi bat ematen jo. Eta gaina, antzineko iturai, eusteko, modu bada. Botoko dugu babarruna, neurri bat, kilo erdi bat babarruna kabitze gornik. Orduan, litro terdi ura bihar ditu. Gebotoko jau, batxurila eta tipula pixkat. Dena gordinik. Hona gozatu ikeu. Eta urteko babarruna baldin bada, ez du beratzen jarri biharrik. Babarrunak beak utxak, honekin olioa eta tipula eta batxurila, beste gabe, da ura. Gure etxean beti eozio babarruna basarriko naiz, izatez, eta babarruna nola etxe guztiten egiten, gure etxean ere bai. Eta nire amonak eakutsitako era da hoi. Eta horrekin segitzen nik. Honi launtzeko plato bakarra bezala oso egokila da. Asa, odolkila eta txorixua. Eta ibarreko pipartxiki batzuk bai. Oso lagungarri hona dira. Haxen tapatu eta surtan jarri eta dijuela. Irekiten, eta ja aurreneko irekin fuerteua egiten duen garailean, sube jetxi. Eta xobe, hiru ordu eman. Eta hau, hementxe hosikoa, gildi. Hementxe hosikoa. Gatza, ez dira gotako azken arte. Bueno, oain babarrunak eosten daude mitartian, pixkat kontatuko izuet nire historia. Babarrunarekin. Bueno, babarrun elkartian urtero itxedeu konkursua, babarrunana zeinek aleobia, zeinena ondona egosten dan, eta beno, 2004 urtean, nahi aukitu zintziten, babarruniko benan txapela, eta intziten izugarrezko ilusioa. Hola, urte batzutan bagoaz aurrera, eta gero handikan urte batzuta berriro beste txapela. Aurreneko permilloa, bueno, ilusio bat berriz. Gero, bigarren permilloa ere bai, eta hirugarren ere bai, eta bat jut bastante permilloa atera da. Txapelketetan, bakoitzak bere babarrunak eman bitu. Orduan kozaineruak, eitegue, hango sukaldaritza, eta han baloratzeue, beha hiek baloratzen duen. Aurten aurkeztuko naiz. Ez dakiz, zenbat urtean segituko den, baina aurtengo bintzat egingo dugu, oendikan. Ireketien bukatu du. Eta reposatu ere indu pixka bat, eta ja platera, atarako dugu. Bueno, Joseba, hauxe da nire aurtengo babarrunaren plateraka. Hemen bilontzako ainare badoe, eta nahi bezetorri gonbidatzen zaitut. Gero arte! Mari Carmen, ze ore zuri entzutia, goatzen naiz altza txapelan elkarrekin egon ginala, eta plazerra hundiba zuri berri ikustia, eta ze goxua, Ze jatorra, ze babarruna, ze gozez hartu zaigun, eta jarraitu horrela, eta badakit azte hontan festa hundia ezuela, eta txapela ez bazu eramaten etxea, gugatik merezituzu txapel guztik. Bezarka da hundi bat, eta jarraitu horrela. Musu ba, Mari Carmen! Musu erraldoi bat. Sorterik ez duzu behar. Bueno, gurian jarraituko dugu. Hemen txelakauna da, baratzuria, xerratan inda. Jarrikoet gorritzen pixkat, eta kolore pixkat hartzen dijuanian, ja zerbak botako izio xerratuta. Bale? Hola, tiras finetan ingozu, bale? Bale. Bai, hori, listo, martxan dakau. Bale, eta bestalde batetikan, nik ja txibilak xerratu ditut hor, ingotena da, berdina irugilarrakin. Eta jungo geha txerreki txarraka dena prestatzen, gero momentuaten dena pasatzeko sartetikan eta platera datzeko. Zula bana ondo moitzezu, esan dezu, onazea. Piskat itzeiten gelditzen nahi, da igual errezeta bukatzea zu, Ai, ama. Mingaina gehiagik, emate jo zula, Joseba.
Ondo. Bueno, eta lasai heldu labana, Bueno, esan behar dizuna. Lehen esan dituzu, iten dituzuela, kitaldi mordo bat ezberdinak, ezta? Bat piratena esan dezuna gogoak ingelitu nahi zertan datzan zehazki. Bai, da, bera, ikuskizunaren izena da aurkitutako azken altxorra. Bai. Eta aurkitu gabeko altxorra, barkatu amatxo maitea. Aurkitu gabeko altxorra. Eta, bueno, bada, Augusta pirata izan zen duela 500 urte, lehenengo pirata emakumea eta kapitaina. Vale. Ez begiratu Googleen, ze asmatu dugu. Ados. Vale? Baina, hor bai... Google da nadaki. Hor bai, pizka bat, bueno, azaltzen dugu, pizka bat ematen diogu vuelta, piraten, azkenean piratak... Berez piratak, ez ziren, jende jatorra, ziren... Piratak. Ziren, misoginoak, ziren, baina guk eman diogu huelta, ez? Zorionez. Eta hori zera, tarduan, bihurtu dugu ikuskizun feminista bat, ez? Eta protagonista Augusta Robusta Junior da, eta da neska bat, ipuin bat irakurtzen duena, eta esnatzen dena, amets batean. Eta hor, egiten duguna da, landu, publiko guztiak ulertzeko, ez, feminismo basikoa, oinarrizkoa, eta hor uztartzen ditugu, mastila, teknika moduan mastila, uztartzen dugu malabareak, klauna, abesten dugu, erdi musikala, pizka bat musikala da, Eta hori denak kudeatzeko, gidoiak, musikala esan dezula, artistak... Nola antolatzen dezue hori da? Lan handila da, batzetik gana, Pues gu gara artisauak, lan egiten dugu, guk egiten dugu praktikamente dena. Dena egiten dezue, zu eta zure Eta bai, baina gero maten diogu, adibidez, gurekin egonda iraia hori sortzen, eta guk ere maten diogu berari hitza eta berak ere badu aukera hori zera, eta dana, gutxi gora bera denon artean sortzen dugu, noski bai guk eramaten dugu ja materiala pixka bat aurreratua, ze bestela izango zen amai ezina, ez? Baina askotan egiten duguna da teknikak alde batetik sortu numeroak, eta gero gidoiarekin josi, ez? Teknika horiek, ez? Kasu honetan adibidez iraiak egin nahi zuen mastil numero oso bat, bera, egin dugun izan da, berak sortu duen zera hori. O malabar numero bat egiten dute bien artean, ez? Iraia eta boliren artean, sortzen da numeroa eta gero uztartzen da ikuskizunean. Hori da. Eta hori guztia, ni pentsatzen dut, prestatu inbiar dela, antolatu inbiar dela, ensaiatu inbiar dela... Bai. Gehiago, nik uste dut, gehien kostatzen zaiguna dela teknikak ongi iztea, ze azkenean, zirkoa da, eta teknikak ez, ensaiatu behar dira pila bat, lortu arte, hori da. Eta gero gidoia bagoaz, askotan, numeroetatik ere ateratzen dira ideiak, baina sortu ditugu ikuskizun batzuk, etorri direnak, Madridera joan zen boli, maleta batzuei egin zien argazki bat, eta horrek ematen du tren geltoki bat. Eta argazki horretatik sortu zen tren geltoki ikuskizuna, oso ikuskizun polita. Zuek imaginazioa, Ja ez dugu egite, baina oso ikuskizun polita zen. Fakirrekin ebakazen eukaten bat, ez da? Bai, orain da, ekainean estrenatu dute, azkenengo fakirra bada, osaba bat eta iloba bat. Vale, eta zertan datza zehazki. Dane askontatu, junin biharrata ikustea, Osabak nahi duela utzi eta nahi dio ilobari, pasa bere zera, baina iloba dio beldurra danari. Orduan, oso ikuskizun komikoa da, baina magia truko, ze esango dugu egia, trukoak dira, ez? Magia trukoak dira. Dugu inorren gainatuko. Eta hori, batez ere, magia, humorea... Eta mezu bat ere eramango du, ez da? Bai, noski, kasu honetan, maskulinidade hegemonikotik saiatzen gara ateratzen, eta horiek dira, bi gizonen artean, harreman polita, maitasunarekin, osabak laguntzen dio ilobari beldurrak gainditzen, normalean gizonen artean ikusten ez diren harremanak, ez? Azkenean, normala dena, eta seguramente gu gure artean agian oso dekonstruidoa garelako denok. Hemen, ez dugu alakorik, baina egia da, ez dela normalena, bi gizonen artean
horrelako harreman polita egotea, maitasuna ezkoa... venga, eta hori bez da gola. Eta beraiek asko besarkatzen dira, besteak esaten dio lasai, maitia, lortuko duzu, oez, gero hitz egiten da beldurren inguruan, beldurra beste emozio badela, eta izu, onartu behar dugula, besteak bezala. Hori bai odala, egia esan, gehiago izan, baina ematu nesken artean maitia eta lastana, eta holako gauzak politak gehiago esaten duzula, eta gizonezkoen artean emateo, belarrondoko bat emateo gobeto da olain da, ez da? Hori zera. Eta orduan, pizka bat saiatzen garen ez beti zerbait ez, ematen zere gure ustez, gozbora gailu hori izan da ezin dugu utzi, zerbait egin behar dugu, ez? Eta orduan kasu honetan, niri zitzaidan ezer bururatzen eta zanuen, pues jazta, maitasun pila zuen artean, zero kompetitibitatea, eta orduan, karo, asko zailagoa da, humorea egitea hortik, ze karo, beraientzat, errezagoa zen, leia, eta ez, karo, orduan, asko kostatu zaie, bazkenean dekonstruzio hori, baina askoz politagoa da. Eta orain ikusten duzunean, bai ikuste duzula, batean, osabak mozten duela erditik hiloba, baina maitasunetik. Gozia sekaelako beste dana, gero. Bueno, hau inberdiazuna da xerratu, bale? Xerratu eta lauki txikitan, eta mango izu xerradun labana hobetu biliko zehalako, bale? Bale, hoi listo. Honekin ez duke egingo, Ingo zenun. Ez, ni neiz friki bat horretarako. Friki bat, venga. Horrek asko moztu, egia esan, hau arriskutsua da. Zerradun lamana beti, pasatzen mazu, eharralia daitezu, orduan ondo utzi, ogilea. Mosketariko kerrenak Bai. Finfina? Ingozuna da, gutxiko dadito batzuk bezala, ingozuna da horrela, eta gero harrapatuko zu bestaldetik ane bai, eta lauki txikiak ingo daudana, bale? Osongi. Bueno, eta Ainoa, zen beste ikuskizun nabarmenduko zenun noain txeola gui kontatzeko? Begira, oraintxe bertan adibidez, pantxika dago zerbait berria buruan, eta da, lehen esan dudan bezala, menopausiaren inguruan nahi dugu zerbait egin, ze azkenean, makumeok beti kejatzen gara, ez digutela dena kontatzen. Eta egia da ez digute dena kontatzen. Zaten digute kezi vaporeak, libidoa joan, eta kitxo ez, askoz gauza gehiago gertatzen dira, adibidez ez dugula ongilo egiten. Eta gero esaten gute histerika batzu garela menopausiarekin, bai, badaramat bila bete, lo egin gabe. Ze uste duzu, pues bai, hala da. Eta hortan nago, pizka bat, psikologa batzuk, ginekologa batzuk, eta, ari naiz pizka bat janzten, nire izparekin batera, nire izpa izango da nire dokumentalista, kasu honetan, eta, nahi duguna da, humorearen bidez, menopausiari buruz hitz egin, baina informazioa eman. Zegia da, ari garela, orain elkartuko gara emakume batzuekin, gauzak kontatzeko, baina hori da, kejatzen gara, ez dizkigulak dela gauza kontatzen, apatean heldu dela, eta, ostia, jendea, hasten da antidepresiboak hartzen, hasten da, zergatik, askotan adibidez, ez duzulako ongilorik egin. Eta horrek eta edo hormona ez ongi esate bat etortzen zaizu, eta ez dakizu zerretan dan, da... Ez que jartzen gara, nerabetasunean bezala, nerabea zarenean onartzen dizkizute alako gauzak, zen nerabea zara, baina... Berrogeita urteetako emakume bat zarenean, eta horrelako emozioak, eta horrelako... Zaude erotuta. Bueno, zauden bezala. Eta ikuskizun hau ez da umentzako zuzendua, ez da? Badira, umeek ikustetu uste askoz gauza okerragoak, telebistan, interneten, hori, deno dakigu. Baina egia da pantxikari gustatzen zaiola libre egotea, eta barra basadak esatea, eta, esatea nahi duen guztia, eta orduan, ni nahiago dut, beti helduentzako egitea. Baina orduan... Egiten dut asko gaztentzako, ikuskizunak egiten ditut adibidez, eskatzen didate eta... Aber, egiten dezu adibidez gaztetxoentzako beste mata ipatu aldezuna. Eskatzen badidate adibidez instituto batean, sexualidadearen inguruko zerbait, edo drogomenpekotasuna, eta bizka bat, banoa, eskatzen bereiek batzutan igual egin dute zerbait, eta pasatzen dizkidate egin dituzten lanak, eta orduan ni banoa... Eta horren arira pixka sakondu, pixka togo bertu urertu arazteko. Hori da.
Eta ze topatzen dezu bertan, nola? Erresago harrapatzen dute, hola? Batzutan gertatzen zaidana institutoetan da, sartzen izera, gara, sudurra gorriarekin, imaginatu. Eta azten... Karo, haiek esango dute, baina zeari da. Honez esplikatu behar digu. Paiasa bat gu helduak gara. Eta bukatzen duenean, bakizu zerten duten. Beste, ba. Eta selfie pantxika, selfie. Eta niretzat hori da, osea... Ja poltsikoratu dituzula, ez da? Ez. Ni nerabeak poltsikoratzen ditudanean, niretzat da, porque, garo, emakumelduak, adibidez, nire favoritoak, emakumelduak dira superfan pantxikarena, porque, claro, haiek dira pantxika batzuk. Eta identifikatuak sentitzen dira azkenean, ez da? Hori da. Baina gazteak nire ganatzen ditudanean, niretzat hori da... Ona. Bueno, hemen txe, bideratu ditugu lanak berriz, Hemen, ikutziko dugu pixak kurruskari goten, eta gero ja, azkenengo minutua falta zinen, piperrautza orduan botako dugu. Osea, piperrautza goi botatzen badu, igual erreitea eta gero amargo puntxo emateu. Orduan bukaena ematako jo. Hemen dakau pasatzeko, behitu hau enola geratu zaizkigun, Ze gauza goxua. Hemen dakau, gero, epeldu ingoitugu platera eratzeko garaian, eta gero bagatoz hau salteatzea, eta hoi birrindu eta krematxoa prestatzea. Baina bitartian jungo gea, La Juanitana ikusiko zuen. Hau, mutiko bada, ehundoko jatetxea daka, eta ea ze prestatigu. Hor burutxo batu gindizkigula ustet. Kaixo Joseba, eguerdion, ni unai naiz, eta garnea etorrizazte Irunea, ne jatetxea sautzia, La Juanita. La Juanita jatetxea gukirik gendun, oain dela ja 8 urte behatzi urterako, 2015an, ilusia gendun, ikasi gendun sukaldaritza txikitetik eskolan, pixkan hartu gendun ideia eta tokatu zitegun oportunitate hau, eta aprostu gendun. La Juanitan izena bere jabia izan zena, hemen sukaldari izan zen, eta oso fama asko hartu zuen restaurante honek, eiza asuntuan. Behar murialde txiki bat egitea eta bere izena jartzea eta hortaz deitzen da Juanita. Gure zaiak ere izan du da beti, sukalde tradizionala egitea hoi beti danik, baina bai jende guztintzako, akizizio gutxio gehien daukanentzako, denok sartzia. Eta gure eskaintza da sukalde tradizionala. Suakin da barriakin nintzen duna. Hemen nostatu ikusten zutena da, daudela 3 ambiente, eta normalien hau da, deitzen egun da, saio principala, hau da, karta eta ematen duen lan berexi pixka berexiagok, ematen ditugu, eta gero, udalderako eta dena dauko prestauta, dana terraza eta kabaina. Jakinak zen gehan eta nola gehan, oain gingo deu, temporaliziko plater bat, eta alkatxofak izango dira. Oain ikusten zute, Juanitako sukaldean gaude, eta ingo deu, ezan duen bezala, temporadako plater bat. Izango ja, alkatxofa konpitatuak parrillan, urdaiazpiko manutak eta alioli beltza. Hasiera baten ingo deuna da, alkatxofak olioan 80 graduta, 2 ordu, 3 orduz, egosketa txiki bat egiten. Idea sortu zen, nola jarri berdura plater baten. Eta parrilla arloan, alkatxofa izan zen produktu bat, denboraldizkoa, gustura jendeak hartzen duna, eta saiatu ginen, platerroko xo bat ditzen, parrillak atetzeko bere frutu honekin. Jungo da urdaiazpikoekin, eta urdaiazpikoen godeu labian sartu, 180 graduta, eta ingo duna da deshidratatu, gero krujiente izateko. Labia ja prest da hola 180 graduta, utziko ditugu, 30 minutuz. Urdaiazpikoa ihortzen nahi dan bitartian labian, prestatuko dugu alioli beltza. Hemen egingo duguna da, alioli normal bat, maionesa batekin eta batxur batekin, eta tinta txipiroiana nahaztu. Justen zuen guztia gukindakoa da, osea, gukindakoa. Zeratik, genuen gure ideiak, ez genuen nahi sukalde normal bat izan, eta gure prestaketa izan zen, parrilla nola sartu, nola dena ubikatu, eta, gure resultatu hau da. 30 minutu pasata, oain ikusten zute, nola deitu da dena txiki-txikia, iorri horra, eta oso krujientik bereak. Egozi ondoren jarraituko dugu platera prestatzen, eta oain, ja biuina da ostela, jungo dia parrillara, 5-6 minutuz, ja parrillan bere temperatura hartzeko, eta dena krujiente elitzeko. Eta iregiko ditugu loria bezala. Eta jarriko ditugu buruz bera.
Alkatxofa aparte, Juanitan oso ospetsua dira gure arraia parrillan, rodabaio bezala, eta poste bezala gure pantxineta. Ja, bukatu dira egiten, berotuta daude, lehen negozia daude, ja, biguina daudela badakigu, hasi que ja platenan jarriko ditugu. Eta gero, tipul krujentia jarriko jo, dekorazio bezala. Joseba, badakizu, probatu lan batzu gure platera eta engo proposamena, badakizu, hemen Irunen, Meakan, La Juanita jatetxean. Etorri eta daztatzeko. Bero eta goxo. Bueno, jo, urrungo arte. Hau paunai, oideko Juanita eman diokein maitasuna, eta ze hor buru hor parrilan inda. Ai, ama, ze itxura, eta gehoz ez zukalde, betiko zukaldia polamentu egin indakoa. Bezarka da hondi bat lagun, da jarraitu horrela, eta hemen jarraituko dugu, aldeun neurrian. Bueno, hemen txerakona, hemen ibilinei vuelta eta vuelta, eta guain, esan dute, utziko ditugu hemen, baina hola inbertu, soinu ditu hemen klik, orduan daude kurruskari, guain nahi dira hartzen fundamentua. Eta azkenengo 2 minutuan, piperra utzagotako jet. Jungo naiz ni txibilak, 3 hilarrakin, eta batzui pixkatekin salteatzen, eta zuk, humus bat preparatuko zu, babarrontxo hilana, bale? Irabiatua. Bai, dena hemen sartzen bazu, hobeto irabiatuko zula. Horre bai moldatuko zea? Bai. Bai? Bale? Ni bai. Oso ondo. Iska zikintzen, bai, mantala ondo jarritakazu. Ez dugu beste zerbait zikintzen. Oso ondo. Ingozuna da, bertara, limoia botako zu txorrota da txiki bat. Eta azala, bai, ingozuna da, pixka temendikan raiatu, eta azal pixka bota, bai, bale? Gero, baratzuria osoikan, tajina ere bai, olioa, eta gatza emango izut, baina ingozuna da, indadakasunean daztatu, eta xoxito galimada gatza botako jo, bale? Nola bagarru nahuek, egosten dian gatzakin, igual pixka berko, baina pixka, bale? Hemen txedakazu dena, eta hoi, aurrena? Desafilatzen dira limoiarekin, Bai? Hortzakin inorduan. Zerraduna berdezu, hori nahi zendun, Egingo dut, baina desafilatzen dira. Vale. Me katxiz la mar. Bueno, gero hartuko de barrilla eta hasiko geha hor. Hor afilatzitu normalian, bastarrontan, hau da, are harrilla. Eta hor txiti, za, hor txega hartitu geho puntuan. Kusiko zu. Bueno, eta esan dakoa, nik ingo ditut, txibila martxan jarri. Bueno, nola bilakatzen da bat pailazo? Hori jaio inbertzea. Ez, gainera nire kasuan, ni oso berandu hasi nintzen. 25 urterekin agertu nintzen Madriden, bizitzaren gauzak, ezagin. Nintzen kanpoan bizitzen, Italian, Holandan, eta agertu nintzen lagun batzuekin Madriden, eta lagun batek esan, ja, egon nintzen bolada bat, eta ja gogoa, bueltatzeko, eta esan zidan, ez zara bueltatuko, apuntatu zaitut, zirko eskolan. Eta nire zirko eskolan. Zertan? Danatan. Eta orduan, gehien gustatu zitzaidana izan zela klauna. Zela hori? Klauna pailazoen teknika, antzerki teknika. Bada pailazoak zirko tradizionalekoak, eta gero badago antzerki teknika bat. Vale. Ez du kentzen, gauza batek ez du besteak kentzen, zirkotako pailazoak igual izan dezakete teknika hori ere, baina beste teknika bat da. Eta hor nengoela, laugarren astean edo, agertu zitzen emakume batek esan zidan oreka klasean. Baina zu biltzen zara zankutan, ezakize, eta bai, eta hor hasi nintzen, 4 astetan, antzerki zirko konpainia batean lanean. Nik esaten baina nola nago nien, pero Orduan jaizien, ikasketak iten zirkoanak eta lanian aldi berian. Hori da, eta orduan, aukeraz neukan horrela geratzeko ere, bestela, lanik egin gabe, ez? Eta horrego nintzen, gero hasi nintzen ere hor akrobata, aktoresa bezala, ez? Zankuetan ebili nintzen, la verdad, 3 bolo. Eta gero ja, ikuskizun guztietan sartu ninduten, oda, zen La Fábrica de Sueños, horrek egiten zuen, emakume horrek egiten zuen, programa bat telebistan, agertzen zen La Bola de Cristalen, El Duende del Globo zen. Eta horrekin hasi nintzen lanean, nire sozioa dena, soziobikote lagun bana, hori ere sartu zen musiko bezala eta malabarista bezala,
Eta, bueno, pues, klaseak eta lana eta pues, pentsatu genuen guk egitea ere zerbait gure aldetik, ezak zerbait sortzea. Eta orduan sortu genuen eta etorri ginen Iruñera estrenatzera. Txantreara, nola, nire auzora. Toma ya. Eta hor estrenatu genuen, eta berehala hasi ziren boloak ateratzen, batek entzun zuela, besteak entzun zuela, egon ginen urte bat, Madrid eta Euskal Herriaren artean pizka bat, eta ja momentu batean, Oharre oso. Ni egia da, ja ban, eraman 3 urte kanpoan, olau, eta berak esan zidan, berak ere nahiago zuela Euskal Herria, apuntatu zen euskaltegian. Bere euskalduna da. Ez, baiekasekoa, baina orain belarri prest, eta bueno, euskaldun ikuskizunak egiten ditu, eta bueno, moldatzen da dana, osea, ETB ikusten du euskaraz, osea, que... Ona. Igual ez du lertzen, baina zukaldean ikastau. Ez, bai, lertzen du, eta hitz egiten du, eta bai, hori argi genuen. Eta hola izan zen, egia da, ni txikitan egiten nuela gimnasia ritmika, eta kirol pila bat, eta orduan ez zitzaidan zaila egin, fizikoki, zirkoarena ez zitzaidan zaila egin. Klauna gustatu zitzaidan, ze egun azkenean iruditu zitzaidan, pasote. Eta hori da misterio guztia. Ona. Eta adibidez, paiaso hon batek, zer doa jauki behar ditu paiaso hona izateko? Zer da egin erakusten dizuena? Eskola baten, osu, zer esango zen? Nere kasuan nik uste, bueno, inork ez du sinisten, baina nire okat paniko esteniko. Baina behin, eszenatokian, nagoenean, galtzen dut lotxa guztia, galtzeitut paperak batzutan ere, ez, azkenean ez, ez dakit, egia da, ez dakidala erantzuna, izan daiteke ez jakitea erantzuna, ez? Porque nik uste dut bakoitzak izango duela berea, ez? Badira aktoresa batzuk, direnak aktoresak batez ere, eta gero klaunean sartzen dira, ni, aktoresa naiz noski, aktuatzen dudalako, baina nik ez dut nire burua hain aktoretzat jartzen nahiz eta askotan, gure ikuskizunetan ni sudurri gabe noa. Baina nire ustez pailazo izateak ez du zer ikusirik sudurrarekin, ez? Azkenean, pailazo dago bat. Hemen betu ni sukaldari naiz ez dakat txapela. Hori da. Hau txikituko dut. Hoi txikitu eta berrindu inbiarde hoia, zeatik minik listo dakat. Zerbak listo, kurruskak listo, bai, oso eman, bota lasai osua. Zeatik birringailuekin dena birrinduko zu. Ja, baina osoa... Oso zoika, nola pikante puntu bat emango jo. Eta botako jo bolilluare bai, txorrota txiki bat, tajina dena, eta gatza, pixka botako jo oso zituz galako. Espazai ongi geratzen. Nere herrua. Argita garri. Katzu hori, bai. Hau, errazkara, birringailua sartu, eta eman beldurri gabe. Hoi ondo krematu arte. Sartu barruan, eta eman. Hori da. Naiko potolito galitu, oso mazako da urtanto botako dio, Vale. Bueno, nola ikusten duzu zirkuan etorkizuna? Ez dakit orokorrean, nik ikusten dut, gero eta jende gehiago animatzen ari dela, gero eta eskolaz kanpoko jarduera gehiago dago zirkoaren inguruan, zirko klasea. Seinale ona, ez da? Oso seinale ona. Eta gainera oso jende jatorra ari da klaseak ematen, eta azkenean zirkoa importantea da, baina oso importantea da, pertsona politak sortzea. Niko ikusi, zirkoan beti... Laguntasuna, elkartasuna ondila, ez da? Azkenean... Famili bat, beti lantoki guztietan familiak sortzen dira, baina zirkoan areta gehiago, ez da? Zeatik ganzo, asteleku batetik bestea, egun guztia hon behar da, goiz altzalde eta gau, eta azkenian hor sortzen da, hori, famili bat, ez da? Hori zera, bai. Bueno, hemen ikusi zu, hau, hola, humus bat bezala, hemen txe, hau, golpe para bat eman jau, oso ondo, inbiar deuna da zerbak hemen pixkat epeltzen jarritut, ezin hobe, hau dana botako jo hemen bastar batian, Eitu, zerbatxuak, bazter batian, horrela xe. Vale, errazkara. Erdian, kurruskaritxo batzuk. Hor lehenu inditun babarru nahi botatzeko ere balekuak, Eta gero, amaitzeko historia, botako diuna da, bazter baten hemen. Txibilak irugilarrakin, Gauza, egarra.
Hau ez duna probatzen bau berri dojango. Zuziko zuen. Eta gaurko platertxua, indeu. Hemen txe. Eta, ez dakit, goxatu ezun, zoze ikasi ezun, nik eaki pasaet, eta ez dakit, hemen naho zai. Aber, noiz etortzen dan juntza eguna, hori zen, pilatesen egongoa, pilatesera joan da. Mekatzi da, Bueno, eta nundak kasu ikuskizunen bat, ondun behiratu behar nundik noe biliko zeaten? Normalean saiatzen gara Instagramen jartzen, aurten bateko eta zigun bronkaizu, jarri behar duzuela egun batzuk lehenago. Eta buruan ez daukat buruan. Ez que goinera orain oporrak ditugu. Bueno, honena, nola behiratu behar dugu? Bi urte oporri gabe gamandarama. Behiratu behar dugu, sirika zerkua, bertan sartu. Instagramen, normalean saiatzen gara lehenago abisatzen. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta bakizue, pantxika hain erotuta dabil, esango egula. Hori da. Ni esker. Agur.